Hemen auzoa elkartu gara eskatzeko dauden arkitektoniko oztopoak kentzeko gure osasun zentroan. Eskalderia eta konpainia kaleko artean dagoen eraiki horretan dauka sarrera konpainia plazan, pero llegatzeko igo behar dituzu eskalerak edo kuriak aldapa, eta mugitzeko zailtasunak dituzten pertsonak oso zaila dute. Horregatik badago irtenbide polit bat, da sartzea kalderia kaletik dago ate bat beti itxita, pues irekitzea eta han jartzea portero bideojamada bat, eta handik zaitezke eta zuzena joaten zara ascensorera. Eskatu genuen osasunbidean, esan ziguten udaletxeko asuntoa zelaz, bi urte dara magu aur eskatzen, orduan hori. Pues eskatzen dugu lehen bailen irekitzea ate hori eta jartzea portero hori.